Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera 1949ko otsailaren 3 musika hiltzen eguna izan bazen, martxoaren 2 musika jaiozen eguna izan daiteke. Askotan aipatu dugu otsaileko egun hori musika hiltzen eguna bezala ezaguna dela, Buddy Holly, Richie Valens eta J.P. The Big Bopper Richardson hegazki istripu batean hil zirelako. Don McLean abeslariak American Pie abestian The Day That Music Died izena jarri zion egun horri. Gaurko egunez hainbeste musikari jaioz diren, ziur askorentzat martxoaren 2 dela musikaren jaiotza. Musika mota batekoa behintzat, azga itizan. Melodia eta letrak hartzen ez baditut, aizeak eramanen ditut. Hartzen ez baditut, aizeak eramanen ditut. Musika Gaurko egunez, jaio zen adibidez, 1942an Lou Reed estatubatuar rock abeslaria, musikaria, konposatzailea eta baita argazkilaria ere. 1964an The Velvet Underground musika taldea sortu zuen John Kellyrekin batera. Andy Warholek bere besapean hartu zuen Lou gaztea, pentsa, bere opera primaren azal ikonikoan Banana Warholiarra eta bere honen sinadura bakarrik agertzen dira, eta Lou faktoriko ohiko bihurtu zen. Han modeloekin, zinemagileekin, artistekin eta oro har New Yorkeko farandularekin ibiltzen zen. Festa horien eraginez Reeden abestiek lotxari gabe hitz egiten zuten drogez, besteak beste heroin eta I'm Waiting for the Man abestietan edo sexuaz Venus in Furs kantuan. Askorentzat ordura arte inorketzuen horrelako musikarik egin, inorketz zituen era horretan erretratatu gizartearen pultsio sekretuak. Your servant, don't forsake him. Strike, dear mistress, and cure his heart. Lou Reedek 6 urte zituela, Rory Gallagher jaio zen, Irlandar gitarra jotzaile, konposatzaile eta ekoizlea. Blues, rock, rhythm and blues eta rock musika gilea zen. Bere bakarkako diskoengatik da ezaguna batez ere, eta Taste musika taldearekin 60ko hamarkadan egin zituen emanaldiengatik. Gallagher Londresen hil zen 1985ko ekainaren 14an 47 urte zituela. Eta gaurko egunez 1962an Jon Bon Jovi estatubatuar musikari, abeslari, kantagile eta aktorea jaio zen. Beraz, 60 urte betetzen ditu gaur. Gaizki kalkulatu dugu. 64. Bai. Lau. This old piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause a bottle of vodka still lodged in my head, and some blonde gave me nightmares. Think that she's still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist. Run away, you give love a bad name, living on a prayer, bad medicine, I'll be there for you, always, edo it's my life, bezalako abestien sortzailea da. Baina soinu bandak ere egin izan ditu, Young Guns pelikularako egindakoagatik Oscar sarietarako izendapena lortu zuen. Aktore lanak egin izan ditu baita ere, Jon Bon Jovik 14 filmetan hartu du parte aktore gisa. 2009an When We Were Beautiful, bere biografia dokumentalean, behin betiko zinematik erretiratuko zela esan zuen, baina 2011an New Year's Eve taldeko kide izan zen. Entzun hau, Coldplay eta Bon Joviren mashup bat. Ojo! Once upon a time, not so long
Ez dut uste elkarrekin lan egin dutenik, baina urtebetetze bera dute. Gaurko egunez jaio zen Chris Martin Coldplay taldeko abeslaria. Abeslari, musikari, konpositore eta ekoizle diskografiko ingelesa da. Mundu mailako ospea lortu zuen 2000 urtean Yellow singelarekin. Abesti horrek rock kantu honenaren Grammy sarirako lehen izendapena ere ekarri zion taldeari. Ondorengo albumengatik kritikaren gorazarrea eta laudorio ugari ere jaso ditu. Webgunean sartu naizea aurrengo kontzertuan noiz eta non izango duten ikusteko eta zera topatu dut. Kirola egiteko errutina bat eta aplikazio bat sortu dutela. Merchandising mundua eskuetatik joan zaigu. Esango nuke. Stars, look how they shine for you, and everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do. Was called Yellow. So then I took my turn. Hala ere, ingelesezko musikaz ari gara eta euskal musikari bat ere aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaio zen Alaitz Teietxea Gipuzkoar, abeslari eta trikitilaria Alaitz eta Maider bikoteko kidea. Eta Euskal Irratigintzan 1932ko martxoaren 2an Maiztasun finko emititutako lehen euskarazko irratsaioa hasi zuten Joseba Zubimendi eta Ander Arzeluz Luzear kazetariek. Donostiako Union Radioren emisorako saioak arrakasta handia izan zuen eta 100. saiorako emanaldi berezia prestatu zuten kursaletik emitituz. Egun argian jario, atzo gauean gozatuari, zure usaina dario. Zeru gainean bilaino, zoaz eguzki goraino, zelan ez dekot beste gogori, zeurik antetako baino. Soloa loraz polito, norrez dauda barriko, zainago zure udago jena, barriro nozetorriko. Asuneri udar arte, krabelina batu jake, hain lotxatia ez bazina bai, zubiluztuko zinake. Guk beraiek irikitako bidea jarraituko dugu eta zuekin egotera gatoz beste behin maite dutak elkarbanatzeko prest. Gure ahotsak emakumezko musikarien zikloaz hitz egingo dugu Ester Fernandinorekin. Mindara elkarteak 15 urte bete berri ditu eta aniztasun funtzionala duten gazteekin egiten duten lanaren inguruan arituko gara. Puri-purian tartea ere izango dugu, astelehenero bezala telesail eta pelikula gomendatzeko. Eta nola ez, Goya eta Sak aktor sariak ere aipatuko ditugu. Zuek ere negar egin zenuten soroizen hitzekin. Nik, bai, gero aipatuko dugu, zerbait gehiagonen inguruan, baina goazen astera. Martxoak bi ditu eta astelena da ongi etorri guztioi 2. kafera. Zuekin June Erromatet Ibarguren egunon. Astelenon. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon bai. Eta ni Goiuri ez eiza erandia nauzue, edo Goiuriren 133.
pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko. San bezala ongi etorri guztioi bigarren kafera, saio honen 1139 du, gaurkoak, martxoak 2 eta goizak 10 eta 19 eta gu prest maite dutak elkar banatzeko. Minera oitu, denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Eta nola 10 gutxian enekok esan duen, ostia maite duta. Ez dut hori esan, Esan dezu, maite duta, urduri jarri zara. Esan dezu. Bueno, ez dut hori esan, baina bueno. Ezkerretik hasten gabeti, ez Baina balio, esan du zerbait Bai, maite dutan. Esan duzu zerbait maite dutaren inguruan eneko. Egia, esan dut. Baina bueno. Baina prestatu duta daukazu. Ja, presakat. Bota. Ba, bueno, maite dut, bueno, ba, gure kuadriako bat gizarte eratzera ikasten ari da, eta ba, hor, besteak beste ikasten ari da zeinu hizkuntza. Eta atzo aritu zen guriz zeinu hizkuntza erakusten. Eta gustatu zitzaidan, eta maite dut horrelako gauzak, ez bakarrikan klaseko gauzak izaten geratzea, baizik eta baita zure ingurukoei erakustea, ze azkenean horrek balio dizu ez bakarrikan lanerako, baizik eta egunerokoan laguntza itzake erabatera edo bestera. Ze polita. Bai. Minera oitu, denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu, ezin du. Eta zuk Junez maite duzu? Bale, nik daukat, ez dakitena da maite duta den edo sadan asketa maite dut eta maite dut eza, esango nuke. Maite dut sorpresak izatea edo sorpresa jasotzea, baina ez den maite jakitea sorpresa bat egongo dela. Ai, txoin. Orduan, zure urte betetzea eguna da, eta festa bat antolatu dizugu guk hemen estudioan, eta zu iristen zara pentsatuz grabazio bat daukagula, eta ez daukagu festa bat egin behar dugu. Hori bai. Hori perfecto. Ados? Ze pasa zait, kontua da, hori nire urte betetza pasa zela ostegunean, eta ostegunean bertan egon nintzen lagunekin zehose hartzen, gero afaltzen familiarekin, eta orduan nik duela igual 2 aste edo 3 edo ez dakizen bat ja, galdetu nion ere bikoteari, ea larun bat horretan zerbait egiteko asmoaga zeukan, edo ez, eta esan zian larun bat gaua erreservatuta utzi behar nula. Eta horra zen, nire problema. Horren ibanekin hor zerbait zegola, baina etzian esan nahi ez da momentu batean zer zegon, ez nora ginoa zen, ez ezer. Eta iritsi nintzen, ia botaka egiteko gogoakin jatetxera. Bazenekielako zerbait zegoela zure zai, eta etzenekielako zer zen. Izango zen, gubia ginoa zen afaltzea, baina kontua da ere, gubiak honbar genula afaltzea edo hori uste nuen nik, eta ostegunean bere kuadrillako batek esan zion zugo, garatzen zea larun batean sagartegia daukagula, ez? Eta hor ja niri deskuadratu zitzaidan dena, ni pentsatzen berekin bakarren indoala. Orduan ja iritsi nintzen jatetxera esaten, eskinik ez dakit reakzionatzen jendearen aurrean, orduan jendea baldin badago ez dakit zeingo deten, tal, eta hainbeste buelta eman izkion, benetan ia botak egiteko gogoakin iritsi nintzela jatetxera. Ojo, orduan ez dakit esan dezakezun sorpresa gustatzen zaizkizula. Niri sorpresa gustatzen zaizkit, nik ez baldin badakit zertaragoa zen, niri esaten badezian, ez gubia bakarrik afalduko dugu, lasai joango nintzen. Eta gero aurkituko nuen sorpresa bat bertan. Baina niri esan zian, ez dindezu jakin ezer. Eta hor sartu zitzadan ja hasi nintzen teoriak egiten eta 1000 buelta ematen. Bai, niri esan bazian, ez gugoaz afaltzera, jatetxontara, tal, eta afalduko dugu batera. Jazta. Eta karo, iritsi nintzen eta zeuden 10 pertsona gure zaian. Edo gehiago ez da izango ginen. Zer iruditzen zaizueneko? Kuriosoa egin, Galetu digute hemen, ea bertsoa zer moduz, Jone. Oso, ondo gorka erantzun izun, bai. Nire urte betetzean bertsoa bat jaso nuen. Bueno, gorka ibili da, zure urte betetzean bertsoa... Beste batzuk eninduten zorion du. Ara? Zeinek? Ez agit, badago norbait eninduena zorion du. Eneko zuk zorion du zenuen? Nik bai. Nik zorion du zintudan? Bai. Orduan gaur hemen ez dagoen... Zan daiteke. Ara... Bueno, beraz, zuk zure bertso saio propio eduki zenuen, baina gorka ostiralean berriro ere eduki zuen beste bertso saio bat eta jarri digu hemen, bere maite duta ostiralean ze ederra bertso saioa Euskal Bad Bunny
nitaz mozorrotuta. Txen. Euskal Bad Bunnytaz mozorrotuta. Zu egon Bad zen. Bunnytaz mozorrotuta, edo Euskal Bad Bunny Gorkataz mozorrotuta. Hori argitu nahi dugu, Gorka? Kontatu. Erraza zirudia, erraza zirudia, erraza zirudia, erraza zirudia. Gorkak Bad Bunnyren kontu hau argitzen digun bitartean, nik nire maite duta kontatuko dizuet. Gaur nire lagun baten urtebetetze eguna da. Iratiren urtebetetze eguna da, eta goizean esnatu nahi zenean zoriondu dut, ze beti egun hauetan edukitzen ditut lagun askoren urtebetetze egunak. Atzo martxoak bat nire lagun aneren urtebetetze eguna izan zen, eta orduan nahiko dominatuta dauzkat martxoko urtebetetze egun hauek. Eta gaur Iratiren urtebetetze eguna da, eta orduan zoriondu dut, eta kontatu dit, zorionez, pozik zegoela, bere nagusiak jai eman diolako gaur, santziolako, lasai ibili, nola zure urtebetetzea dan, ez etorri bulegora astelenean. Agian hori bigarren kafean implementatu beharko genuke. Eta orduan, gaur etzuen bulegora joan behar, eta orduan beste asmo batzuk zituen. Eta handik ordu betera edo idatzi dit. Goiuri, laguntza! Eta pentsatuta jama, zerbait pasazaio. Badakizu zer nahi zuen. Gozaldu. Eneko zehazkarra zean. Tostada nahi zuen, gozaltzeko. Eta oiko kafetegi bat itxita omen zegoen gaur, eta orduan laguntza behar zuen, baina laguntza larrialdi bat zen, berak jakin behar zuen nora joan tostadak jatera. Eta orduan niri galdetu dit, eta ni sentitu naiz, ez dakit. Michelin. Bai, hori da. Gia Michelin. Bai, gia Michelin sentitu naiz, ohore handia izan da, norbaitek tostada hon bat gozaldu nahi duenean, pentsatzea goiurik jakingo duen nun, ze egia da. Tostaden inguruan desiente dakit. Asko ikertu dut azken urteetan. Egon da tostaden proliferazio bat gehiagizkoa. Eta leku askotan oso tostada txarra jartzen dituzte. Vale. Taberna guztiek ez dute asmatzen gosariarekin. Hotel guztiek asmatzen ez duten bezala. Hau da... horrela, kezka nazionaleko afera bada, oso garrantzitsua da, eta, postu naiz lagun honek nere gomendioa lehen etxi duelako. Zer behar du tostada batekona izateko? Ez dago gauza borarik. Bale. Bi orduko diratxai honetan, zein dizut kontatu, tostadak izan behar duen guztia, baina ez da tostada bakarrik. Ez noski gainera. Ogia nolakoa den, ogiari ze jartzen zaion, zer eskaintzen dizuten edari gisa, nolakoa den lekua, zezu, joaten balin bazara gozaltera, eta balin badago, ez dakit, Bad Bunny volumena tope jarrita. Bai, ez da plana. Ez da plana, hori ere, eta hori taberna asko ez dute kontutan hartzen. Beraz, doktoretza tesi bat dago, eta azalduko dizuet beste egun batean, tostaden gozarien dekalogoa egingo dut. Ados? Venga. Eta Xabian izkutuan zegoen eta pentsatu dugu, aurreko astean ez diogula eskatu bere maite duta eta gaur elkar banatu behar duela gurekin egunon, Xabi Arrieta. Egunon bai. Zer modu zaude? Ondo. Ondo. Astelen izateko nahiko ondo. Nahiko ondo. Eta zer maite duzu? Ez diazu denbora utzi, pentsatzen. Orduan, joango naiz, asteburuan pasazaian gauza batekin, eta astean zehar,
dala, goizean sudaerakin hotza, eta eguerdiako ja beroa. Eta haueneko gere uste dut berdina pentsatzen dula, Bai, klasean debate aukirenun, aurreko Ui. astean. bai. Eta zein zen eztabaida. Baina, Da. eguraldi hau ona den benetan Epa. ala ez. Batzuk zaten eguraldia naiz eta euria ez egin txarra dala, Ui, ama. ze goizean ate barzea txamarrakin eta kriston hotza daukazu, eta gero iztezea klasea txaleko iruetan, txamarra sobra, motxila bete eta sudadera ebai ez dezu nahi, eta orduan kriston beroa izerditan, eta gauzak eskutan eman behar. Nik gomendatzen dut, alik eta arropa gutxien ematea. Goizan- Ez biluzik, goizan kamisetan baina bai. Goizean Goizean hotza kamisetan atera, hotza hotzakin gutxi. eta listo. Ni hola Bai, etorri hori da. naiz. Hau eguraldi hona da. Bai. Bai, baina ni goizeko zeitan atean naiz etxetik. Eta Bai, dituzun baina esan nahi dut, fresko. naiz eta Eta fresko kamisetan atera egon, sentsazioa dela, eguraldi hona egiten du. Bai, baino ez da bat Baina goizeko du hori Bai, ez dakizula zer jatzi, Bai. txamarra hartu ez, sudaera bakarrik. Hori egia da. ni nahiko ados nago, Zai gustatzen eguraldia horrela. Eso. Bato bestea. Vale. Bueno, Xabi, eskerrik asko. Zure maite dutangatik. My home, where is my home? Because every mistake I make takes me away from my home. I can see anything. I am falling. Pushing myself as hard as I can and keep on falling. And I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know how long I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place. 'Cause I am just running to find my way home. Where is my home? I cannot find it. Where is my home? Where is my home? Because Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. aldaketa bat bada, azalaren mudantza, izatea nahi nuke bidaia bat, barnerantza. Argi ez daukat baina, bizi honen orantza, ez alda aldaketak, sortzen duen zalantza. Larun batean Goia sariak ospatu zituzten Bartzelonan eta alfombra gorrian kazetari batek zera galdetu zion bat Jal abeslariari. Zuk irudikatzen alduzu soilik emakumez osatutako jaialdi bat? Bat Jalek albak aurpegi nahiko arraro xamarra jarri zuen eta bere erantzuna izan zen noski, maila nahikoa badagoela emakumez osatutako jaialdi bate egoteko. Entzun nuen galdera interesgarria iruditu zitzaidan, baina gero zera pentsatu nuen. Galdetu aldio norbaitek ez dakit, zetan ganari ea irudikatzen duen soilik gizonez osatutako jaialdi bat. Barne gatazken guden, hemen nagoen eta orain zer behar dudan. Bi arrasi eta larun bat arte iraungo duen gure ahotsak emakumezko musikarien zikloak 5 kontzertu eskainiko ditu 2026ko edizio honetan. Kontzertu horiek Victoria Eugenia Antzokian eta Antzoki Zaharrean izango dira eta bertan Neomak, Mirua, Txika Sobresalto, La Tremendita eta Clara Peia izango dira.
Berrikuntza gisa Clara Peia eta La Tremendita musikariekin topaketak egingo dira kontzertuen ondoren. Emakumeen sormenari bide emateaz gain musikari hasiberriak eta eskarmentu dunak holtza gainean elkartzea duxede emakumearen nazioarteko egunaren bueltan antolatzen den ziklo honek. Eta alik eta informazio gehien gure eskuartean edukitzeko asmoarekin, Ester Fernandino musika taleko programazio teknikaria gonbidatu dugu. Egunon, Ester? Egunon, Goieri. Zer modu zaude? Oso ondo, hementxe, bihar gure ziklo, gure ahotsakeko zikloa izteko edo azteko goguakin, egile esan da. Ez da lehenengo edizioa, ja badaramatzazue batzuk, asko aldatu da ekimen hau sortu zenetik? Bida, ekimen hau, ziklo hau 2019an jaio zen. Eta hasiera baten egun bakarreko ospakizuna edo zikloa zan edo jardunaldia zan. Eta bertan, lau artista hitz genitu holtza gainean, toki berdinean, eta gaur egun 5 egun dira, eta 3 gune desberdinetan, eta 5 egun horietan, 5 artista parte hartu dezakete, edo 5 artista programatzen ditugu. Egun bakoitzeko bat bere protagonismo guztiarekin. Aipatu ditut, Neomak, Txika Sobresalto, Mirua, aipatu duzu, 5 artista izango direla, ze irizpidera biltzen dituzue programan parte hartzen duten artistak aukeratzeko? Badago, irizpide zehatzen bat? Bueno, beti kalidadea, beti bilatzen dugu, proposamenen kalidadea, batez ere, gero bai hemengo artistak bultzatu nahi ditugu bai, orduan, ekilibrio pixkat iten dugu, azkenian gaur egun, daukagun bihar hasiko da ziklo hontan, eta azkagu 5 artista, nik uste kalidadez ezin dela ezer esan, 5 dira oso interesgarriak, bakoitza bere mailan edo bere estiloan, eta gero, adibidez, azten geha Clara Peiakin, pianista kompositore ospetsu batekin, gaur egun biharko esan berdet, pena bateik, baina, pena eta boza aldi berean sarrerak agotuta ditunak, eta gero dago La Tremendita oso bi artista oso potente eta gainezeko oso ez dakit esan daiteke, baina transgresore bezala, beti bere formazio klasikoa daka adibidez Clara Peiak, eta gero nazten ditu jazz elektronika beti komertzialtasunatik kanpo, beti zer arago nahi duna jun, eta gero La Tremendita bere flamenko tradizio hori buelta bat ematen dio, eta nazten du jazzarekin, elektronikarekin, funkarekin, eta nik uste bi artista oso potente diala. Eta gero beste 3 proposamen hauek, hemengoak, Nafarroko edo hemen Gipuzkoakoak dira, eta nik uste horietaz ezin dela ezer zalantzan jarri, oso nik uste proposamen oso potente esan daiteke, interesgarriak eta gaur egungokoak bai. Pentsatzen dut, beraientzat ere, postasunez hartuko dutela zuen deia, ezta? Eskaintzen diezuenean, edizio berri honetan parte hartzeko, ze, aipatu dugu ez dela lehenengo aldia, eta pasadira, sona handiko abeslari batzuk zuenetik, ez? Ez dakit Olat Salvador, Eneritz Furiak, Maite Larburu, Izaro, Maren, pentsatzen dut musikariei ere ilusio egingo diela parte hartzeak? Bai, noski, 2019-tik esan desun bezala, artista pila etorri pasadia, eta gaur egun hitz egiten desunean gure ahotsak buruz, ja ez dago ezer esan beharrik, eta artistek oso pozik hartzen dute gure proposamen hau. Eta, aurten, aipatu ditut Clara Peia eta La Tremendita, baina, daude horre bai, daude, ez dutela bukatu programarekin, baina Txika Sobresalto ere badago, Mirua etortzen da Antzok Izarrea bere lehen diskarekin, Miruenearekin, eta, beraientzako oso proiektu berezia da, beraien bizitako referentzi musikalak hartzen dituzte, eta jartzen dute hor bere gaur egungoko beraiek sentitzen duten bezala, ezta?
eta bueno, mirua bai, sorpresa handiak ekarriko izkimu. Nik uste kontzertu hontan. Ze horra idia jotake, bueltak ematen, eta bai, hola jendia oso, bueno, gustora ateratzea batez ere, baina beraieke bai, oso serio hartzen dute beraien proposamen hau. Eta gero, bueno, Neomak ez zerrezanik, bueno, Neomak ja bere bigarren diska orkestera dator, eta aurrekoan bai oin dela 2 urte ukiaren gure hotxaken, eta bueno, antzokia hankaskora jarri zuten. Bere energia horrekin, ezintzea hor etxerita gelditu, ze azkenian, transmititu duten eta egiten dutena da hori ez da. Eta beraien indar handi hori, dakaten indar hori. Esango nuke, zeharo lerrokatuta doala zuen ekimena eta Neomatarren proiektua, ze gure ahotsak entzuten dugunean, hor holtzan nik irudikatzen ditut emakumeak abesten, eta emakumeak abesten irudikatzen balin baditut, beraien alduntze eta zuk aipatzen zenuen indar hori irudikatzen dut zalantzari gabe. Bai, ni guatzen naiz bain dela 2 urte, atea zianian, zian estenatokian atea, baizik eta publikotikan atea zian, da jendea galdizan, como, wow, zer da, hau. Ezekiten zertzan, baina, kriston indarra dakate, estenatokian, emakume hauek bai. Aurtengo zikloa gainera diseinu berri batekin datorrez, sortu diozu beste identitate visual berri bat, irudi aldetik aldaketa da, baina nortasunari ere eragiten dio honek? Bueno, guk nahi genion indar gehiago eman zikloari, eta nahi dugu bai bere irudia eukitzea, ez da? Eta ja, hemenikan aurrea, ez da igual ziklo honta bakarrikan mugatzen baizik, eta seio moduko bat sortzea, ez da? Eta, bere tokia ematea emakumeen sormenari eta plaza eta bozgorailu bezala izateko, iruditzen zaigun ja bere nortasuna auki behartzula, eta bai sortu dugu, donut moduko bat diseinatzaileak esaten duen bezala, donut moduko zabaldo bat bezala, eta barruan hau bat hor indarrakan hori, eta asko esan behar duen musikari horri pixkate ideio horrekin, ez da. Aipatu dut nik larun batean hori alfombra gorrian bat jali galdetzen ziotela ea soilik emakume abeslari edo emakume taldez osatutako jaialdi bat posible ote den, eta berak erantzun zuela zalantzari gabe baietz, zalantzari gabe egin daiteke, ez da ezer? Bai, por supuesto, gaur egun nik uste ja emakumeen rola gehiagora dijoala, ez da bakarrikan hori abeslari bat, baizik eta ikusi ditugu hor bateria jotzen, gitarra eta barretan nik uste, bidea hoen ikan egin behar da, eta normalizatu arte, nik uste torrelako ekimenak egin behar diala. Baina ikuste zu, 5 egun, eta igual alko genuke, ez dakit hilabete guztia, gure ahotsaken zikloa luzatu, ez da, proposamen asko daude. Eta gehiago gongo dira horrelako ekimenak egiten baldin baditugu eta bizibilitatea ematen baldin baditugu. Aipatu duzu, hasi zela egun bateko gitaraguarekin, orain 5 egunetara goaz, nola irudikatzen dituzu urrengo edizioak? Nik uste, hildo honetik jarraituko dugula 5 egun, eta gero gure asmoa ere bai da, lehen bezaleten bezala luzatzea okean zehar. Ez bakarrikan aste honetan, dirudi izan behar dula nazioarteko emakumearen egunaren zean, baina nik uste dutzean zeharre bai horrelako ekimenak suelto edo ez, egin beharko ligatetela. Jarraituko dugu lanian hori bai. Horixe aipatzen digute ona etortzen direnean bai musikariak eta baita aktore, bakarrizketak egiten dituzten umoregileek, orain martxoan agenda lepo edukitzen dutela, baina gero ez balin bada martxoaren 8 bueltan edo azaroaren 25 bueltan askok ez zutela deik jasotzen eta aldarrikapen hori ere egin behar dugu ez, eta zuek ere egiten duzu, Ester. Bai, nire gure asmoa,
behintzat, ni beti hori edukidet buruan, eta nik uste hortan gabitzala denak, ez bakarrikan aste hau, edo hilabete hau, edo bestela zertako, edo zer gertatzen da urtean zehar, aztuten ditugula, ni pertsonalki behintzat, ez dut uste hori izan da. Osa, hori izan beharko lukenik. Orduan, bai, gure asmoa, irudi honekin bai da, urtean zehar, kontzertu emakume edo emakume osaturiko taldei, hori, protagonismo edo bizibilitate hori ematea urte guztian zehar. Bai. Egiten ditugu bai, baina igual ez da, Donostia Kulturak eta beste hainbat erakundeiko bai egitituzte, baina, bueno, nik uste bai jarrin behar dela, eta zanin behar dela. Handia jakiteko, eta ja, esatezen bezala, igual normalizatzeko, ez izateko, beira, bain, aste honetan, ez hau izan behar du urte guztian zehar, eta hola egin beharko genuke guztiak, eta normalizatu arte. Aipatu dugu ez genizula minutu gehiegi laportu naiz, hemen txari zarete prestaketa lanetan jotasu, baina, bueno, amaitze aldera galdetu nahi nizuke, Ester, ideia bakarrean laburbildu beharko bazenu, gure ahotsak zer den, ze esango zenuke? Gure ahotsak emakume musikarien plaza eta bosgorailu ziklo badala. Azken finean hori da gure helburua edo gure asmoa. Joan dadia ondo aurtengo edizio, aurreko edizioak joan direne bezalaxe, gozatu dezala ikusleak, aukerak baditu, aipatu dugun bezala, bai Victoria Eugenian eta baita Antzoki Zarrean, eta joan daitezela gure entzuleak noski gonbidatuko ditugu, eta gozatu dezatela gure ahotsak ekimenaz. Ester, eskerrik asko gurekin kafetxo virtuala hartzeagatik, agian urrengoa aurrez aurre hartuko dugu. Ondo, hori da, mila esker zuei, mila esker. Agur. Adio. Tomando posiciones, que retumben las prisiones, los borbones son unos ladrones, libertad d'expressió, prenen posicions, que no són ni a les presons, ni jutges, ni fiscals, ni borbons. Esto es por la libertad de expresión. Por todos aquellos y aquellas rappers que están escribiendo su rabia en una canción. Eta nola, aipatu dugun Neomak tarrek oso ondo irudikatzen dutela gure ahotsak ekimena, beraien azken diskoko inork ez du berdin egiten negar abestearekin egingo ditugu hurrengo minutuak. Behingoz baretu dira, garai bateko ekaitzak, harrapatu gaitu, gelditzeko holtzak, iesigoaz, barrenera, urtzeko borderik dauden beldurren izotzak. Baina norenak dira, ez ditut sentitzen nireak, itxutu gaitu zure gorrotoaren keak. Inork ez du berdin egiten negar, inork ez du berdin egiten negar, inork ez du berdin egiten negar, inork ez du berdin egiten negar. Behingoz argitu dira, neguko gau ilunak, aukeratu gaitu, holtzaren leunak. Iesigoaz, barrenera, hausteko gelditzen gaituzten horma astunak. Minak norenak dira, ez ditut sentitzen nireak, itxotu gaitu zure gorrotoaren keak. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021eko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611-411-868. Hola, ladrón de
Eneko, june galdera badaugat zuentzat. Bota. Zer egin zenuten, asteazkeneko arratsaldeko 7:00-tatik, osteguneko arratsaldeko 7:00-tara? Gauza asko. Pentsatzen dut, gauza askorien artean, egongo zela, lo egitea. Afaltzea baita, Afaltzea, gozaltzea, Lana. ona etortzea, lana, Ona ikasi, etortzea. bazkaltzea, unibertsitatera, joan zinen, ez, ordu tarte hortan ez. Lana, Lana, tolosan ibilitzen lana. grabazio batzutan. grabatu. Gero, Vale, oso ondo. Nadie se fía, es una pela. Kirola egin zenuten? Ez. asteazkenetik ez asteazken goizan. Ba, lasai, ze gu hiruok batuta egin beharko genuken kirola, egin zuen Estefania Unzu, Berdelis bezala ezagunak, Nafarroko influencer, youtuber eta korrikalariak. Bai. 24 orduz, korrika egontzelako, Decathlon kateko, denda bateko erakusleioan. Psicólogo, también psiquiatra. Pero ¿de qué te sirve si siempre mientes más que hablas? Te harán. Zu pasaba zinean, ez dut uste hemen zaudetelako, baino egun horretan, asteazkeneko arratsaldeko 7:00 joan bazina Madrideko Orense kaleko Decathlon dendara, Estefania korrika ikusiko zenuen, eta joan bazine, takit, gaueko ordu bietan, antxe zegoen, eta osteguneko arratsaldeko 5:00 antxe zegoen. 24 orduz korrika egin zituen, zinta batean. 250 kilometrotik gora, ustet egin dituela azkenean, eta 24 ordu korrika. Nire galdera da. Bota. 24 ordu egiten jantzuen, korrika ze ritmotan, baita. Etzen poliki, Ez zen poliki. aritu, eta esango nuke gelditzeko aukera zeukala komunera joateko. Hori da. Eta jan, bertan, suposatzen dut zehose jango zuela. Hori da, Korrika berak, jatea zaila izango da. bai, Bueno, berak ohituta dago, ez? kontatu Maratoiak du. egiten ditu, gelak, barrak jaten dituzte korrikari dienan, suposatzen dut. Horrelako gauzetaz hariko zela. Berak kontatu du, atsedenaldi batzuk bazituela komunera joateko, lo egiteko ez, komunera joateko bai, eta kontatu du, erronka honetatik zaiena egin zaiona izan dela, komuna goiko solairuan zegoela, eta orduan zintatik jeisterakoan eskailerak igo behar zituela, eta hori zaila egiten zitzaiola, pentsatzen dut, Nekeagatik. nekea hankak beste ritmo batera Bai. ohituta eta beste zintara ohituta eta eskailerak igotzea oso zaila egiten zitzaiola. Galdera da, zergatik egin du hau? Badakizu erantzuten? Ez. Marketinga. Hori da, publizitateagatik. Dena Decathloneko kanpaina batzen, uste dut zapatilla berri batzuk zapata sortu berriak. dituztela eta horiei ikusgarritasuna emateko eskaini ziotela Estefaniari korrika egitea. Zergatik bera, korrikalaria izateaz gain, ze parte hartzen du, maratoi askotan parte hartu du, baita distantzia luzekotan, badauzkalako jarraitzaile ugari, eta horrek maten diolako ikusgarri tasun hau. Baina, egin du, bideo zarabatu dute, ekintza txalotu da, saldu dute, baina nik ekarri nahi nizuen berak, bere Instagram kontuan, atzo edo eren egun esan zuen esaldi bat. Zer esan zuen? Hau ez da osasuntxua. Noski ez dela osasuntxua. Inorketzuen espero. Inorketzuen espero, baina uste dut mezu garrantzitsu badela, ze ez dakit sare sozialengatik den, ez dakit individualtasunerako dugun joera geroz eta handiagoarengatik den, baina uste dut azken aldian erronkak asko saritzen direla, eta erronka bizi garela, eta txalotzen direla, gorputza mugara eramatea, burua mugara eramatea,
zu egoera oso tentsio handiko egoeratan jartzea eta uste dut ari garela pixka bat mugara eramaten hori eta uste dut mezu garrantzitsua dela jaso dituen txalo guztien artean bera ateratzea eta bueno, guk oihartzuna ematea bere mezuari esanez hau ez dela, hau basakeria bat dela eta ez duela berak aipatu du, ez duela inorren referente izan nahi zentzu honetan behintzat. Kirola sustatu nahi du bai, baina horrelako ekintza basatietan esan dudan bezala, berak ez duela adibide izan nahi eta ez duela jendeak orain hau egiterik nahi, eta are gutxiago ez balin badago talde mediku bat atzean edo dena monitorizatzen duen norbait eta uste dut mezu hori oso garrantzitsua dela. Bai, mezua garrantzitsua eskenik egia da pertsona honekin dauzkadala nire kontraesan handiak, iruditzen zaidalako azkeneko urteetan hori kirolarekiko eta kirola osasuntsu egitearen inguruan egin dituela behin gehiagotan, bota dituela horrelako mezuak, baina, iruditzen zait ez telaztu behar pertsona hau ere zergatik den birala, ez? Eta zergatik den influencerra eta da bere umeak erakusteagatik. Zalantzari gabe. Ditu, ez dakienarentzat 8 ume, esango nuke Nafarroan bizi direla, 8 ume, eta hasieratik bizitu da ume horiek erakusteaz sareetan badaude eta influencer asko behaien ume eta zitza egiten dutenak beste modu batzuetan eta umeak ez dituztenak ez da momentu batean erakusten, badaude batzuek esketxak egiten dituzte haien umeekin gertatutako gauzekin eta bar, pertsona hau izan zen lehenengotakoa esango nuke, bai YouTube bidez eta bai sareen bidez zabaldu zuena beraien umeen aurpegiak toki guztietatik. Orain ezabatu egin ditu bere bideo gehienak. YouTubekoak sareetan bere umeak ikusten jarraitzen dugu eta orain txera Instagramen nabil gora eta bera egia da azken aldean garrantzia gehiago ematen diola ez, bere kirol eta lorpenei eta umeak gutxiago erakusten ari dela, baina gaur egun 1,000,000 bat eta erdi inguruan dabil gehiago jarraitzeietan eta horiek denak lortu ditu batez ere jendak ume horiek ikusi nahi dituelako eta pixka bat kritigarria iruditzen zaitu. Zalantzari gabe eta uste dut urrengo egunetan ere hitz egin dezakegula gai interesgarria dela azken hilabeteetan hainbat herrialdek 16 urtetik berakoei ezarri diela edo ezarri nahi diela sare sozialetarako muga bat, edo debekua behintzat, eta egin nahi dela horrekin pedagogia, eta egin nahi dela horrekin joera osasuntsuago eta bizitza eta infantzia osasuntsuagoen aldeko apustu bat, baina hor airean gelditu dela eta hau aditu askoke aipatu dute, xarentina dela gurasoek beraien seme-alaben argazkiak eta bideoak eta dena kontatzen dutenean sareetan noski ume horren baiezkorik gabe, ze 3 urteko ume batek ezin dizu bere adostasuna erakutsi eta ezin dizu esan, ama noski ados nago zuk zure Instagram kontuan kontatu mundu guztiari ez dakit gaixotasun hau dudala edo zorriak ditudala buruan edo gaur nola igerilikoan ibili naizen eta nire argazki bat hemen bikinian, ezta? Uste dut hor badagoela sekulako mamu bat eta gustatuko litzaiake behintzat ez dakit adituderen batekin, abokaturen batekin, guraso elkarteren batekin edo norekin, baina ea lortzen dugun horretaz hitz egitea, xarentin deritzen honetaz, ze uste dut asko dela ez jakintasunetik eratorria, hau da, nik ez dut uste, etxe asko daude, eta etxe guztitan txakurrakan kutsik ez, baina egon daitezke maliziarekin egiten duten gurasoak, esan bezala haurtzaro guztiak ez dira politiak, ez dira ederrak, eta egon daiteke hori, baina uste dut askotan, etxe eta askotan, ez jakintasunetik datorrela, eta guraso edo atxona mona edo izaba osaba batek ume txikien argazkiak elkarbanatzen dituenean, asko dela ez direlako kontziente benetan ze implikazio eduki ditzaken ze horrek ez elkarbanatze horrek ezagit horretan adosta duten erekin,
Bai, ni haus nago, eta baita, nahi iruditze zait, zaila dela baita gaur egun karo. Sare sozialak dira nahiko gauza berriak, ez dute hainbeste urtek, eta karo, hauen sorrerak, agian lege batzuk berritzea edo eskatu beharko luke. Eta orain arte ez baldin badute berritu, orduan zailagoa da, nola baite, babes hori egotea edo... Bai, hori da. Nola biteko adaustasun bat egotea, aur baten argazkiak publikatu daitezken bai ala ez jakiteko. Gaina esango nuke, badaudela batzuk ez, naizta kontziente izan berdin zaiena, eta naiz gogoratzen zehazki zein zen, uste dut badakitela, baina bazen influencer horietako bat, bere umeak beti erakutsi dituena, eta esaten zuena, eske niretzat, onuragarria da, ze umea galtzen baldin badet, jendeak badaki nere umea dela. Ja, eske zure umea dela dakite, orduan, eta badakite zure umearen izena, non zauden, horren inguruko informazio pila bat, ume hori engainatu eta eramateko, beraz, hau lantzeko. Ea lortzen duguna adituren bat, eta datozen egunetan heltzen diogune gaiari, sakontasun gehiagorekin baino, eguerdiko 11 dira, eta joan behar dugu azken ordua ezagutzera, prest dago gure lakide Itxaso Leon, Kareaga, egunon Itxaso. Egunon Goiuri eta egunon entzuleok, Tubos Reunidoseko langileek elkarretaratzea egin dute goizetik Barakaldoko beken inguruan konpainiak proposatutako enplegu erregulazioko espedientearen ondoren zer egoeratan dagoen erakusteko. Izan ere, astelehen honetan bertan, makina erremintaren nazioarteko bihurtekoa inauguratu dute espazio horretan. Tubos Reunidoseko langileak Amurrio eta Trapagarango 300 bat langileri eragiten dien enplegu erregulazioko espedientea gaitzesteko egiten ari diren mobilizazioen barruan kokatzen da gaurko protesta hau. Elkarretaratzea goizeko 9 aldera hasi da esan bezala, batzordearen datuen arabera, 300 langile inguru batez ere Amurrioko lantegikoak bekeko sarrerako zabalgunean bildu dira, eta pankarta bat zabaldu dute Tubos Reunidos borrokan kaleratzerik ez esaldiarekin. Andres García Amurrioko Tubos Reunidoseko batzordeko presidenteak Europa Presi egindako adierazpenetan esan duenez, euren gatazka ikustarazteko ez dago industriaren hitzordu hau baino leku hoberik. Eta gainera mobilizazioekin jarraituko dute astearte honetan ere, goizeko 11:00 eguerdiko ordu 1:00 Laudioko herriko plazan, Ainize Gastaka alkatearekin izango duten bilera delata. Urrengo egunean aurreikuspenen arabera beste bilera bat egingo da enpresarekin kontsultaldiaren barruan enplegu erregulazioko espedientea negoziatzeko. Hori batetik eta bestetik jakin dugu ere Osakidetza herritarrei SMS mezu ofiziala bidaltzen hasiko dela asteazken honetan, martxoaren 4 informazio komunikazioak mezularitza zerbitzu horren bidez jasotzeko baimena biltzen astera begira. Ekimenaren helburua da herritarrei osasun intereseko abisuak, gogorarazte abisuak, kanpainak edo gomendioak helarazteko bide erraz, hurbil eta irisgarria eskaintzea, eta Osakidetzatik jakinarazi dutenez horrelako mezuak jaso nahi dituzten pertsonek bi modutan eta oso erraz eman ahal izango dute baimena. Osakidetzaren webgunean eskura dagoen formularioaren bidez eta 945006500 zenbakira deituz. Gainera tramitea erraztealdera, inprimakirako zuzeneko esteka emango duen mezu ofiziala bidaliko du Osakidetzak, mezua guztiz segurua izango da, eta asteazkenetik aurrera jaso ahal izango da antzeko itxura duten eta datu pertsonalak eskatzen dituzten edo ofizialak ez diren estekak dituzten beste mezu batzuk jasotzen badira, mezu hoiekin elkarreraginik ez izatea gomendatu dute. WhatsApp bidez bidalitako mezuak informatiboak baino ez dira izango eta osasun gai orokorrei edo interes publikoko abisuei buruzkoak izango dira. Ez da inola ere sartuko datu pertsonalik edo klinikorik. Jarduketa hori abian daia da eta lehen mailako harretako 2026ko kudeaketa eta helburu planaren parte da. Hauek kontatzeko genituenak, bestalde gaur goizetik arazoak izan dira Abat errepidean, Olastealdean errepidea itxita egonda Noranzko bietan, inguru horretan autopilaketak amaitu direla esan dezakegu duela ordu erdi inguru, lasaitasuna nagusi beraz, eta besterik ez, oraingoz 12etan itzuliko gara informazio berriarekin. Eskerrik asko Itxaso, adi entzungo dugu 12etako azken ordua, guk orain aurrera egin behar dugu, gai gehiago ditugulako eskuartean.
Gaztetatik futbolean, dantzan, patinajean edo eta beste hainbat kirol jardueretan izen emateko ohitura dugu. Eskolatik kanpo talde batean edo bakarkakoan entrenamenduetara joaten hasten gara, pixkanaka partidu eta erakostaldiak izaten ditugu, baina oso gutxitan konturatzen gara, aniztasun funtzionala dutenei ez diegula tokia egiten toki hauetan. Ez zaitez joan, egon zaitez geldi. Jarduera fisiko inklusiboa, kirol egokitua eta aisialdi ezigarria sustatzeko eta garatzeko asmoz sortu zen Mindara elkartea 2011 urtean. 2012an hasi zen lanean jarduera fisiko inklusiboaren, kirol egokituaren, osasunaren eta aisialdi hezitzailearen arloetan. Pasa den otsailaren 15eran 15. urteurrena ospatu zutela ikusi dugu haien sareetan. Nahi nuke amindu. Oarsoaldeko hainbat gazteri laguntza emateko sortutako proiektua beraz nerabezaroan dago gaur egun, eta barrutik ezagutu nahi dugunez, gaur gurean izango dira Erika Martinez Zubieta, Mindarako zuzendaria, eta Arrate Aleman, kirolarloko koordinatzea, egunon eta ongi etorri bikote. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, lehenik eta behin, galderatxo bat egingo dizuegu egiten, bigarren kafeko galderak edo deitu diegunak, eta horiek goiurik egingo dizkizue, eta gero sartuko gara elkarrizketan. Bai, guk bi galdera egiten dizkiegu gonbidatuei eta beraiek aukeratzen dute bietako zein erantzun, baina nola gaur bi zaudeten, nik bi galderak egingo ditut eta zuek erabaki zeinek erantzuten duen ze galdera. Lehenengo galdera hau da luzeagoa da, baina ondo azaltzen nahi zen. Imaginatu etortzen dela zinema zuzendari bat. Eta esaten dio zuetako norbaiti, zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke laburragoa, luzeagoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori galderetako bat. Eta bigarren galdera askoz laburragoa, baina agian zailagoa, ea nola gustatuko litzaizueken izatea zuen funerala, zuen hileta. Beraz, esan bezala, nik biak galdetu ditut eta orain borrokatu zuen artean jakiteko zeinek erantzungo duen zein. Nik lehenengoari erantzungo diot. Nire bizitzako zein etapa, hautatuko nuke pelikula hori egiteko. Eta jake Mindararen inguruan hemen gauden hitz egiteko, pues Mindararen, nire alderdi profesionala, Mindaran lanean hasi nintzenetik aukeratuko nuke. Zeinetzako Mindarak daramatzan 15 urte hauetan, Mindara hazi egin da, baina nietan ere lankideak ere hazi egin gara berarekin, ez? Oso gazte hasi ginen hemen lanean, 21-22 urtekin, eta, azkundea egin dugu elkartearekin batera, ez? Eta nentzako hori oso prozesu polita izan da, nola ni eta nire lankideak hasi geran, gure Mindarako erabiltzaile eta familiekin batera. Orduan horixe aukeratuko nukenik. Pila gustatu zaitegia esan erantzuna. Bigarren galdereten erantzuna badaukagu. Bai, berriro errepikatu galdera sakonkiula entzuteko. Bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Gauza hauetan pentsatzea ere. Hola, bote pronton, familia elkartzeko momentu bat, eta ez triste bizitzeko momentu bat, ez? Nahiz eta oroitzapen honekin gelditzea eta momentu alai bat izatea. Bazkarion batekin, sagardun batekin eta gero festa batekin bukatzea, musikarekin. Zoragarri, bi galdera ofizialak erantzun da eta gaindituta, orain galdera serioagoak edo ediko ditugu. Aipatu duzu ez, 15 urte dira Mindarak betetzen dituenak, baina hasiera horietara joan nahiko nukela, nola sortzen den elkarte hau, nola zuek 21-22 dituzuen horretan, nola izan ziren lehen pausuak? Elkartea Mikel Izagirre gure Orezko lehendakariaren eskutikan sortu zen,
2011an, Mikel eta, Miren Martearena eta beste pertsona batzuk elkartu eta Mindara sortu zuten Donostin, behar bateri erantzuteko asmoz, ez? Azkenean, aniztasun funtzionala zuten haur eta gazteek ondo esan duzuten bezala, kirol arloan eta batez ere extraeskolarretan beharra zeukaten, eta horreri erantzuteko hasi zen Mindara martxan. Eta, gu ere praktiketatik, laguntasunetik, hasi ginen hemen Mindaran lanean, eta, gaur egun jarraitzen dugu hemen ere, hazi gerago ere, behirale izatetik, koordinatzaile, zuzendari, rol guztietatik pasa gera Mindaran, eta hoize esango nuke. Aipatu dugu, aniztasun funtzionala duten aurreta gaztei bidea emateko sortu dela Mindara, nola egiten da lan hau pixkanaka suposatzu talde ezberdinekin harremanetan edo nola izaten da? Bai, lehenengo, familiak kontaktatzen gaitu, orduan lehenengo hasten gara familiarekin harrera bat eginez, pixka bat beraien egoera ezagutuz, zelako prozesuan dauden, ze dolu prozesuan dauden, eta gero Mindaratikan zer eskaini aldiegun, eta hortik bideratzen ditugu, ditugun programa ekintza ezberdinetara. Bai, gizarte arloko ekintzetara edo kirora arloko ekintzetara. Beraien azkenan, ez gara fijatzen erabiltzaren adinean edo ze desgaitasun mota duen, baizik eta zintzu diran bere afizioa, bere gustuak, eta horrela bideratzen ditugu. Horixe galdetu nahi nizuen, badituzue bi adar horiek, gizarte aldetik gehiago, besteak kirol aldetik gehiago, gizarte alde horretan zertan laguntzen diezue aur eta gazte hauei? Hor 3 programa daude, alde batetik aisialdi musika, azkenean musikaren bidez denok azaleratzen dugu, gure emozioak, gure sentimenduak, alai baldin gaude musikalaia jartzen dugu, triste baldin gaude, musika tristea jartzen dugu, negar egiteko gustora, eta alde horretatik, aisialdi musika daukagu, gero Mindi proiektua ere, hor teknologia berriekin o teknologia berrien bidez hainbat programa ikutzen dituzte, beraien interesen baitan. Hasiera batean, Mikelen ideia Mindi programarekin laneratze mundura hurbiltzea zen, baina ikusi da hor oztopo handi bat dagoela, gaur egun aniztasun funtzionala duten pertsonek, nolabait mundua nahiko itxita daukate, edo horrela esateagatik, Orduan, zentratu gera gehiago eta buelta bat eman genion programari, esan ez, ze interes dituzten gure gaztek, batzuk podcastak, komikiak, liburuak, ze herramienta mota erabili ditazkete teknologia berriekin hori garatzeko, Eta azkenik loratzen kuadrilla bat da, zitzaile ezberdinen bidez kudeatzen dena, eta horre helburu nagusiena da, beraien artean elkartzea, kuadrilla sortzea eta autonomia lantzea ere, Azkenean oso garrantzitsua da, loratzen programako lehen urratsetan konturatu ginen batzuk ez zirela, ez da gai, kafetegi batean Coca-Cola bat eskatzeko, Eta hor bat zegoen lanketa bat, bai gazteekin eta bai familiekin, ze hor binkuloak ere eta beldurrak anitzak dira, Orduan, gutxinaka bagoaz martxan eta baude hasieran hasi ziren gazte batzuk, Mindaratik kanpo gelditzen direnak, parrandak, kontzertuak, futbol partidoak, eta, beraien bizitza egiten dute Mindaratik kanpo, Orduan, hori dugu referentere programa horretan.
Hori ere galdetu nahi nizuen, zuek lanketa haur eta gaztekin egiteaz gain gurasoak ere hor daudelako, eta normalean, kasu hauetan beldurra handiak izaten direlako, ez? Bai inguruarekiko, eta bai, hori aurra gaztea bakarrik edo ustearen inguruan, nola izaten dira tratu hauek? Bai, hasieran arrateko komentatu bezala, ez? Guk familia batzuk hartzen ditugu dolu prozesuaren hasieran daudenean, ez? Eta, esku hartze prozesua osotasunekoa izan daiteke edo gutxi bat, ez? Hori irizpide horrek familiak markatzen du, beraien erritmora egokitu behar gera, eta batzuekin esku hartzea izan daiteke handia eta besteekin txikiagoa, bai. Eta arrate kirolari dagokion momentuan ikusi dugu, ez? Herriko, horeretan garra naiz ni eta horeretan behintzat ikusi ditugu talde ezberdinetan kideak parte hartzeko aukera berriak sortzen doazela. Lanketa horiek benetan garrantzitsuak dira, ez da? Bai, eta beharrezkoak. Eta hemen Mindaran azkenan egokide proiektuarekin eskaintzen diegu kirolarloko programa ezberdinak. Adibidez, badugu igeriketako hainbat taldetxo ditugu. Kirolastapena, psikomotrizitatea, psikomotrizitatea izango zen txentxat, eta gaitasun hori lortu dutenean, koordinazioa horeka, pasatzen dire kirolastapenera. Gero badugu pala taldetxo batzuk, jokatzen dutela orain Gipuzkoako txapelketan atope daude, Mastercupean ere, Bizkaiko irekian ere parte hartu dute batzuk. Gero badugu kima, badugu gaur egun erabiltzaile bat, eta entrenamendu espezifikoa lantzen ditugu berarekin, berak atletismoa egin nahi du janbaikean, orduan, entrenamenduetan, eta futbola, ez? Hori, futboleko taldetxo bat ere dugu. Eta, dira, azkenean erabiltzaile bakoitzaren gaitasun, gusto eta beharren arabera, badute aukera anitza kirola praktikatzeko. Bai, hori esaten zenun bezala, ez? Hemen herri edo inguruan dauden kirol elkarte ezberdinetara ere hurbiltzen saiatzen gera, ez? Orain dela urte batzuk ereintzatik eskualoitik ere guregana gerturatu ziren, talde egokitu bat egin nahi zutelako, eta, beraiekin egin genituen bilera ezberdinak, eta, gaur egun polita ikustea, talde potolo bat sortu dela, ez, eskualoi egokituko arloan, txapelketak egite dituzte ere, orduan, naiz eta guk Mindaran zenbait kirol hartatzen ditugun, kanpora begira ere, horrelako kirol elkarteak ere saiatzen gera bultzatzen, laguntzen, eta alduguna ere jartzen, ez? Eta 2011 horretan sortu zenean taldea, aipatu dugu, ez? Pertsona baten ideietik sortutako talde bat izan da, gaur egun asko handitu da 15 urte hauetan, zenbat handitu da, zenbat erabiltzaile daude gaur egun? Da gente. Asko, hasi ginenetikan. Bai, igual, gu lanean hasi ginenean 6-7 erabiltzaile ziren, eta gaur egun, urtero ia 100 erabiltzaile hartatzera iristen gera, ez? Orduan, bada hor aldea, ez? Eta horretan lan egiteko ere sare zabala izango duzu suposatzen dut, ezta? Bai, azkenean kudeak eta lanetan 5 pertsona gaude, 2 dinamizatzaile, 2 koordinatzaile eta ni zuzendari, eta gero begiraleak, zuzeneko arreta egiten dutenak erabiltzaileekin, hor ere 15 pertsona inguru egoten dira lanean, orduan, bai, geroz eta handiago sortzen ari da elkartea, eta baliabide gehiago behar dira ere hau mantentzeko, eta bai, hortan kriston lana dago. Onditze horretan, aipatzen joan garenarekin suposatzen dutez, eta nahiko nabarmen gelditzen da, inguruan aurrerapen asko egiten hasi direla, baina hutsuneak ere izango dira oraindik ez da gaur egun.
Bai, eta batez ere gure gana etortzen direnean familiak ezezko asko jaso dituzte. Orduan motxila oso betea edukitzen dute, ez? Hori, kiroldegian nire aurra apuntatzea ez esan diate, orduan ez da erresi izaten. Oraindik badaude oztopo desente gaindutu beharrekoak. Bai, horretarako ere esan nahiko nuke hori 15 urte horrenaren barruan podcast bat sortu dugula eta hor familiek ere, familiei bozgorailu hori ematen diegu ere, erabiltzaileak ere izango dute. Momentuz lehenengo kapituloa publikatu egin dugu, baina hilabetero publikatuko dira kapitulo ezberdinak eta hor leku bat 1000 historia izena du podcasta eta hor tituloak ondo esaten du moduan, 1000 historia ezagutu ahal izango dituzue eta horietako askok arratek esandakoa, ez? Ezezko horren atzean zer dagoen eta ze emozio azaleratzen diren. Eta podcast hori entzuteko nora joan beharko du entzuleak? YouTube edo iVoox. Bi plataforma horietan daude publikatutak, hor Mindara elkartea bilatuz gero, salduko zaizkie publikatzen joten geran kapitulo ezberdinak. Adi egongo gara kapitulo hoiei, historiak pixkanaka ezagutzen joateko, mila esker bikote hau guztia azaltzeagatik eta egiten duzuen lanagatik. Mila esker. Zuei, aio. Agur. Egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Larun batean ospatu zituen Espainiako Zinema Akademiak Bartzelonan 40. Goya sariak. Euskal filmen presentzia handiarekin adi-adi jarraitu genuen ea zer gertatzen zen eta ea gure aktore kutxunek sariak irabazen zituzten ala ez? Entzuten ari garen hau, Aitormenaren bertsio bada, Los Domingos pelikulan agertzen dena, eta hau jarri dugu hasteko tarte honi puri-purian tarteari hasiera emateko, izan ere Los Domingos izan zen Goya sarietako irabazle handiena. Alauda Ruiz de Azua zinema egile barakaldarrak zuzendu eta idatzitako pelikula honek izendapen asko zituen,
guk gurean ere aipatu genuen gustatu zitzaigula pelikula naiz eta badakigun lankideen artean zalantzak zeuden ea Eliza zuritzen zuen ala ez, baina tira guri gustatu zitzaigula aipatu genuen eta jakin min handia genuen jakiteko ea zer gertatuko zen larun batean. Eta zer gertatu zen, irabazi zuela film onenaren Goya saria, irabazi zuela zuzendari onenaren saria, eta baita gidoi onena ere, alau da Ruiz de Azuarenak biak, emakumezko aktore protagonista onenaren saria jaso zuela Patricia López Arnaizek, eta antzeztaldeko emakumezko aktore onenarena Nagore Aranburuk. Eta antza denez, ikusi dudanagatik sareetan, Patricia López Arnaizek eman zituen eskerre mezuetan esandako gauza batek hautsak harrotu ditu. Hasteko, ikusi duzue pelikula? Ez. Nik ez, oraindik ez. Ikusteko daukat. Xabi, zuk, ikusi duzu Los Domingos? Ez. Eta Imanol, zuk ikusi duzu Los Domingos? Kaixo, unon, ez. Bale, osondo. Niari nintzen hemen kontatzen gustatu zitzaigula, eta orain... Gustatu zitzaizun. Bai, baina pentsatzen nuen Inigok eta Imanolek ere ikusita zutela. Inigok ziurrenik. Inigok uste dut ikusita duela. Zuk ez duz ikusi, Imanol? Ez, oanik ez. Egia, zinemaldian ikusteko gogo aukinula, baina azkenen beste pelikula batzu lehentasuna emanien, eta azkenen ez. Bueno, orduan, sinopsi txiki bat egingo dizuet? Edo badakizu zertaz doan? Osa, jakinik badakit zertaz doan, baina... Nik zerbait bai, baina ez zehazki. Bueno, Los Domingos filmak Ainararen historia kontatzen du, bera ikasle bada, 17 urteko ikasle bada, justu bere bizitzako horretan dago, zeinetan erabaki behar duzun unibertsitatera joaten bazara zer ikasi, bueno, prozesu horretan dago, eta halako batean gazteak adieraziko du, jainkoarengatik gero eta hurbilago sentitzen dela, eta monja izan nahi duela, eta ez edozein monja klase, da klausurako monja izan nahi duela, albiste horrek familia eta familiako harremanak hankazgora jarriko ditu, erantzun desberdinak lortuko ditu Ainarak, nik uste dut jada kontatu dezakegula, batetik aitak ez zuela erresistentzia gehiegi erakusten, alabak hori nahi balin badu, bera hor dago, ez? Aitak ez du bultzatzen arraba horretara, baino ez dizkio oztopoak jarriko, eta aldiz Patricia López Arnaizek antzesten duen paperean Maite daukagu, eta Maite ez duela bere iloba Ainara klausurako moja izaterik nahi, eta hasten da mogitzen lagunekin hizketan batekin eta bestearekin, baita mojekin ere, bera ez dagoelako ados, edo kezkatuta dagoelako behintzat Ainarak erakutsi duen jarrera eta asmo horrekin, ez? Eta zer gertatu da? Pelikula nahita alaudak egin duela nahiko, ez dakit nola deitu, neutro edo impartzial, edo bi aldeak kontatzen ditu behintzat. Hau da, Ainararen aldeko jarrera erabakiaren aldeko jarrera gertzen da, eta baita kontrakoa ere. Eta orduan gertatu da, pertsona batzuentzat pelikula oso Elizaren aldekoa dela, eta beste batzuentzat erabat kontrakoa dela. Eta nik uste dut hori, kasu honetan, interesgarra iruditu zait ikusle bezala, gustatzen zaidalako baita ere, zuzendariak, hau uste dut Imanolek ere noiz baita aipatu duela, zuzendariak ez duenean dena azaltzen eta ikusleari ematen dena, hau pentsatu behar duzu, hau horrela da, eta listo, ez da, Imanol? Bai, eta iruditzen zait pelikula honetan gehiago zentratzen diela pertsonaian eta ezain beste gaian. Hau da, esan bezala pelikula ez dut ikusi, baino trailerrean eta ondoren eman duten elkarrizketetan bai nabaritzen dela asko pertsonaian garapen hortan daudela asko oinarrituta, eta gero ikusita jendean reakzionolako izan dan, garbi gelditzen da
bakoitzak hartzen dula bere interpretazioa, bakoitzak ikusten dula gai honen ingurun eta pertsonaia pasatzen nahi dan honen ingurun ze iritzi haukan. Ze askotan baita bizitzan hori gertatzen zaigu, zuk ezagutze duzu pertsona bat eta pertsona horrek eduki ditzazke pentsamentu batzuk, eta zuk erabaki dezakezu pertsona horrek defendatzen duen hori ondo dagon, edo gaizki dagon, edo ados dauden, edo ez. Orduan, pelikula honekin nik uste antzeko zera gertatzen dela, eta eskerrak baita aukera hori ematen duen ze, bueno, pelikulan komertzial izate horta, ez dut esaten komertziala danik, baino komertzialtasunera gerturatze hortan baita interesgarria da, alik eta jende gehiena gonbidatzea pelikula hori ikustea, eta esan bezala bakoitzak bere iritzia eta gaian inguruko iritzia sortzea. Patrizia López Arnaizek esan bezala aktore honenaren gaia saria jaso du pelikula horretan egindako landangatik, eta goltzara igo zenean eskerrak emateko, noski eskertu zuen lantaldea, eskertu zuen alauda, eta esan zuen esaldi bat, niretzat oso ederra dena eta oso interesgarria dena, eta ikusi dudana sareetan jendea azoratu duena. Berak esan zuen alaudari, zuzendariari begira, eskertzen dizut haurtzaroko indarkeriei argia jartzea. Berrikusi beharreko zerbait baita. Askok eta askok, naiz eta ez dugun sinisten, egiten dugu, eragiten diogu eta sustatzen dugu indarkeria hori. Eta ikusi dut, jendeak hautsak arrotu dituela, ze ez du askok ez dute ulertu, haurtzaroko indarkeria horrekin, zertaz ari zen Patrizia, eta irakurri dut askotan, mezu asko esan ez, pentsatzen dut haurtzaroarekiko indarkeria izango dela Maite Izebak Ainararekiko egiten duena, ez duelako nahi Ainara konbentura joatea. Eta uste dut hori dela batetik pelikula ez ulertzea, bestetik zuzendariak eman beharreko azalpenak ere eman ditu, zuzendariak esaten duenari jaramonik ez egitea, eta ikusi nahi ez izatea, Patrizia López Arnaizek ikustarazi nahi izan zuena momentu horretan. Beraz, nik bat egiten dut Patriziak aipatu zuenarekin, eta gainera, asko postu nintzen berak saria jasota, aipatu zuen baita ere, harreman eta lotura osasuntxuak eta ez toksikoak posible direla eta egingarriak direla eta lagunei eta bere ingurukoei eskaintzen ziela saria, eta niretzat, gustatu zitzaidan bere hitzaldia eta gustatu zitzaidan berak egindako lana, baino etzen gaueko garaie bakarra izan. Zen ere asko gustatu zitzaidan, Alauda Ruiz de Azua berak aipatu zuen bera joan zen saria jasotzera, zuzendari honenaren saria jasotzera, eta esan zuen kategoria hau existitzen den, edo sari hauek 40 urtez existitu dira, eta 40 urte hauetan, 40 edizio hauetan, soilik 3 emakumek jaso dute zuzendari honenaren saria, Pilar Mirok, Iziar Boiainek eta Isabel Koixetek, eta orain bera zela laugarrena, ez? Eta eskerrak emana izan zien talentua generoarekin lotuta ez dagoela, ulertu duten guztiei, eta uste dut, izan zela gaueko gai horietako bat, ez? Jarri zela erdigunean bai generoa, eta gero bestelako aldarrikapenak ere egon ziren, Palestinaren aldeko aldarrikapenak, eta denetarik. Beraz, hori Los Domingosi dagokionez aipatu beharreko, baina beste guretzat maitasun osoz aipatu behar dugun pelikula Maspalomas. Maspalomas bai? Bai. Maspalomas ikusi duzu. Bai. Eta zu Goierritarra izan da, Soroizek Goia eskuratu zuenean, bereziki poztu zinen. Bai, eta gaina azkeneko premio gehienak eraman ditu. Azkeneko hilabetetan nominatuta ondan premio guztik eraman ditu, eta hoi azkenekoa zan, pixkat, konklusioa, pelikula honen, ibilbide honen konklusio bezala balio izan diona. Eta bai, asko postu nintzen, nik usteet ondo merezitako sari bat dala, gaina beak bere garaien baita aipatuzun gidoia iritsi zaionen zalantza eta beldur asko izan zitula. Gidoia asko gustatu zaiola, pertsonaia zaila iruditu zaiola aurreiteko, eta inguruko jendeak ez desanimatu, baina, esaten ziola, ze behar eukiko ez duzu guain, ez? Adin honekin, bilutxik azaltzeko pantailan, sexuzko sekuentzia batzuk iteko. Baina, egia da askotan
bizitzan inbardala konfiatu, zure instinto hiei, eta bueno, benetan proiektu batean, edo bizitzako zein esparrutan baita, zuk sentitzen baldin baduzu zerbait iteko gogoa daukazula edo benetan inbeharreko zenuken gauza bat inbarra daukezula, gero bere gauza onak atatzen dira, gero igual ez zaizu ondo atatzen, baina bueno, kasu honetan bintzet, postekoa da, eukizitun beldur eta zalantza guztien ondoren, ze ibilbide eukidon sarin aldetik. Aktore honenaren Goya saria jaso zuen eta Goya galan ekitaldian bertan narratzaile gisa ari zirenek aipatu zuten bezala, iritsi zaio azkenean Goya saria, naiz eta Euskal Herrian betidanik ezagutzen dugun soroiz, ze milaka lan egindakoa da, bi eta bat, Jaun ta Jabe, Martin, leku askotan ikusi izan dugu, eta guretzat oso ezaguna da, haian Espainiar estatuan ezaguna naiz eta duela urte batzuk Patrian egindako paperarengatik ere txalo asko jaso zituen, eta igo zen soroiz holtzara, eta ia euskeraz egin zuen mintzaldi ia osoa. Horrekin ere ikusi ditute eztabaidak, ze Susan Sarandonek jaso zuen nazioarteko ohorezko Goya eta ingelesez aritu zen, eta bera bai azpititulatu zutela, eta orduan jendea kexatzen zen, Suaroiz adibidez ez zegoela azpititulatuta. Nik uste dut hemen faktore asko daudela, eta bat ideologikoa dela, eta hor azpimarra egin behar dela, ingelesa ez dela Espainiar estatuko hizkuntza ofizial bat, eta euskera bai, eta hori ere garrantzitsua da, baina euskera zitzen zuen Soroizek, eta gaina bere betiko komedia puntu horrekin, ez? Saria jaso zuen, eta esan zuen, orduan iaz Goya famatua urte askotarako, ez? Eta aurreko sari banaketa egin den bezala, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregiri filmeko zuzendariei eta lantalde osoari eskaini zien saria, ez? Jose Mari Aitor, hau azkenean lortu diagu zuen aduk hau, eta ekipo osoarena, ez? Ikusten zitzaion oso pozik aipatu zuen, oso zoriontsu egin nauzuela prozesu honetan, Imanolek esaten zuen bezala, ez? Gainera kontuan hartuta zalantza askorekin abiatu zuela Soroizek prozesu hau, etxekoei ere aitortza egin nahi izan zien, eta egia esan ikusten dut galako guretzat behintzat momentu unkigarri horietako bat izan zela, baita holtzara igo aurretik Kandido Urangari eman zion besarka ere. Ze Kandido izendatuta zegoen, baino ez zuen lortu saria, antzez taldeko gizonezko aktore honenaren saria jasotzeko aukerak zituen Maspalomasen egindako lanangatik, baina ez zuen lortu. Hor, Imanol lehen esan didazu, mikrotik kanpo, hau ez zela sorpresa izan. Nahi irutu zait bere pertsonaia bai zala ona, baina, Euskal Herritik kanpo egia da, beak korpuzten duen pertsonaia oso tipikoa dela, hor bere izte aktorea eta pertsonaian artean, beraiek ez dakite, Kandido ze puntuaino dan pertsonaia bezala, ze puntuaino gorpuzkera hori berea dan edo pertsonaiatik atera duen zerbait dan. Orduan, egia da, zentzu hortan ez zaitela hain interesgarria iruditzen sari hori eramateko. Evidentemente, Kandido Uranga gu denok ezagutzen dugu eta Euskal Herritik kanpo baita oso ezaguna da eta badakite ze abaniko duen aktore bezala. Baina, iruditzen zaiten pelikula hontan bintzet pertsonaia, gorpuzezun pertsonaia hori etzala guztiz Goya bat eramateko modukoa bauka pertsonaia honek negarrerako momentu bat, eta bada oso pertsonaia goxoa, modu bat esateko, baina, ez zait iruditzen hain gogoragarria danik, batez kontu neukita ondoan daukazuela Soroiz, bere bizitzako, inoz hobeto esan da, bere bizitzako papela egiten. Bestalde ere, aipatu ditugu Maspalomas eta Los Domingos, baina aipatu behar da baita ere dekoratuak, Uniko Bilbotarreko iztetxearen filmak animaziozko film oneraren saria irabazi duela, eta egon direla beste sari batzuk baita ere, Euskal ekoiztetxen parte hartzea izan dutenak, ez? Los Tigresen Kowalski ekoiztetxeak parte hartzen du, eta efektu berezi honenen saria irabazi zuen, eta orduan esan dezakegu Euskal Zinemarentzako gau oparoa izan zela, naiz eta nik aipatu dudan Los Domingos izan zela garaia, Los Domingos guretzat izan zen garaia, baina Sirate izan da sari gehien bildu dituen pelikula,
naiz eta pelikula honenaren saria ez duen eraman. Oliver Laixek zuzendutako filmak edizioaren saria jaso du, jatorrizko musikako izpenarena, argazki zuzendaritzarena, soinu eta arte zuzendaritzarena, eta Oscar sarietara joango da, 2 aste barru okerez banago, zela izter Oscar sariak izango ditugu. Eta horretzaz gain, Susan Sarandonek esan bezala, orezko saria jaso zuen, nazioarteko Goya saria, eta Gonzalo Suarez idazle eta zinemagileak orezko saria. Esan dezakegu, sorpresa gutxiko gaua izan zela ikusita aurretik beste sari askotan gertatu dena errepikatu dela. Sorpresa gehiago izan ziren atzo gauean, SAG-AFTRA sarietan, Estatu Batuetan Hollywooden banatzen du aktore sindikatuak, orain arte SAG-AFTRA sari bezala banatu dituzte, aurten ez dakit oso ondo zergatik izen aldatu diote, eta SAG-AFTRA izan beharrean Actor Awards izena jarri diote, pentsatzen da ez dakit sindikatuarekin zerbait izango den, ez dakit zer gertatu den, baina izen aldatu dute, eta atzo ospatu zituzen, naiz eta edabide askotan entzungo duzuen SAG Awards bezala oraindik ere izenarekin, eta hemen sorpresa gehiago egon zela, ze Sinersek irabazi zuen, hainbat sari irabazi zituen, eta jendeak antza denez ez zuen hainbeste espero, hor daude One Battle After Another, Marty Supreme, Hamnet edo Frankenstein, eta orduan Sinersen irabaztea eta Michael B. Jordanek ere irabaztea, pixko bat sorpresa gehiago, ez dakit, jendeare iruditu zaio bintzat, sorpresa zela ikusi dugu, beste sari batzuetan, adibidez, aktore honenarena Timothy Chalametek irabazi duela Marty Supreme, ikusi du, Imanol? Ez, ikusi behar dut, baina guanik ez. Hori ere apuntatu beharrekoa. Zerrendarako. Eta Sinners? Baina ditzaten asko gustatu. Bai, ni gustatu zitzaiten. Nire ditzaten asko, ez dakit. Enun asko empatizatu historiakin, ez dakit. Egia da, historia dela, egian guretzako ez da ingertukoa, baina, nire gustatu zitzaiten, eta gaina justo Michael B. Jordan, berezitasun bat, filman ingurun, 2 paper egiten ditu. Biski batzuk egiten ditu, eta da CGI teknologia erabilita, nola baite bikoiztu egiten da. Ezta? Eta, nahi, kurioso iritu zait, teknika hau egia esan, esan dezakezu, 2 pertsona antzeko hartzen dituzu, edo 2 biski zuzenean, baina, bai, eta gaina papera, bere papera niri asko gustatu zait, egia da baita musika ere film honetan aipatzekoa da, ze musika da baita originala, eta nahiko ez da esango du niri behintzatu iruditzen zait, ez da film ohiko batean erabiliko litzakeen soinuan da, eta bai, niri behintzat gustatu ditzaidan. Beste berezitasun bat izan zuen gauak baitere June, Kazerino Jarak irabazi zuela emakumezko aktore honenaren saria, ez dakit oso komedian hori da, komedia sailean, eta Kazerino Jara tamalez duela aste batzuk hil egin zen. Bai, duela gutxi berri da, nik egia da, gaur goizean ikusi detenean bideoa, nominatu guztien planoa ez, eta Kazerinen argazkia eta bere izena esaterako momentuan denen aurpegiak banan pasatzen dira pantailatik eta denak ikusten dira negarrez, eta egia da ni ere pixka bat emozionatu nahi zela, niretzat Kazerino Jara bada ere izugarrizko aktore ona iruditzen zait, gainera bere partez saria jaso zuenak ere egin zituen keinuren bat edo beste berak egindako filmei, eta pena bat da berak ez jaso ahal izatea, baina pozgarria da ez, bere lanaren rekonozimendu bat izatea, eta de estudio lanagatik emakumezko komediazko pelikula batean emakumezko aktore honenaren saria eraman izana. Martxoaren 15ean ospatuko dira Oscar sariak, horiek izango dira hurrengo sari banak eta garrantzitsuak, eta gu bezala zuek ere zinemazaleak bazarete, eta prestatu nahi balin baduzuek gau horretarako, ze guk egin dugu, Imanol zure apostu egin duzu, eta antxe daukagu baperan zintzilikatuta, hemen egun batzuk badituzue behintzat prestatzeko, eta zuek ere ikusi nahi balin badituzue, pelikula ugari daude, izendatuta, kategoria ugari daudelako Oskarretan, baina
Nik 5 aipatuko ditut, ikusi behar dituzuenak, bai edo bai, Oskarrei begira. Hamnet, Ikusita dut. Marty Supreme, One Battle After Another, una batalla tras otra, Sentimental Value, eta Sinners. Pelikula gehiago daude, esan bezala izendatuta, adibidez pelikula onena saian formula bat, F bat pelikula edo Bugoina edo Frankenstein daude, baina nik uste dut aipatu ditudanekin, kategoria askotako jakintza duki dezakezuela, Hamnet, Marty Supreme, One Battle After Another, Sentimental Value eta Sinners, eta horiak ikusten badituzue, Oskar sarietarako porra egiteko erraztasun gehiago izango duze. Baina sariak aipatuta, guk gomendioak ere elkarbanatu beharko ditugu zekin. Bai. I'll bleed for, I won't sleep for, I'll be around town just a little bit. Oh, we back for more, oh, what you preaching for? I guess around town just a little bit. Can I trust you, you know you're my brother? Eta kortafuegorekin hasiko gara, ez dakit zeinen gomendioa den, baina kortafuego izango da lehena. Nere gomendioa da. Egia da gaurko hontan ekarri zuetela pelikula oso komertzial bat, esango nuke. Netflixen estrenatu da duen dela gutxi, esango nuke aurreko asten bertan estrenatu zala. Eta bertan ikuste ditugu pelikula bat da, espainola, eta aktore bezala ditugu Belen Cuesta, Joaquín Furrier, Diana Gómez eta Enrique Auque. Hemen bertan, gertatzen den historia honetan gertatzen da, pelikula honetan gertatzen den historia, azken baten da familia baten historia, nun familia hortako aita duela hilabete batzuk hiltzan, basoan kokatutako etxe baten, eta familia juten da baso hortara, beraien asmoa dalako etxe hori saldu, eta bizitza berri bat hastea. Bertan daudela, alaba gaztena, 8 urte inguruko alaba, desagertu egiten da basoan, eta, konturatzen dira, baso hortan, etxetik gerturatzen ari dela pixkanaka su handi bat. Orduan, etxea utzi behar dute, baino, alaba hori desagertu danez, amak ez du etxea utzi nahi. Egia da, intriga askoko pelikula badala, aktoreak oso ondo daudela iruditzen zait, Belen Cuesta eta Enrique Auque oso aktore onak dira, eta pelikula honetan demostratzen da oso aktore onak diela, eta irudi aldetik oso polita da, efektuak oso ondo daude da, eta iruditzen zait pelikula bezala oso ondo daula da, baina egia da, ni bukatu nula, pelikula bukatu zanen, gelditu nintzela sentsazio pixkat arraro batekin, eta pentsatzen nula, pelikula guztia oso ondo dago, oso ondo sortuta dago, baina gelditu naiz pixkat hotza. Ez dakit zer naizun zuzendariak kontatu pelikula honekin. Momentu askotan gogoratu zuten Prisoners pelikulara, Denis Villanueva zuzendarian esango nuke dela. Baina egia da Prisoners bazeukala gizartean jarrerakiko kritika modua jorratzezun ekintza batzuk oso interesgarriak ziala eta pelikulan oso ondo ikusten ziala, baina kortafuegon ez dut enaiz gai izan jakiteko zehazki zertzan pelikulan atzen zegoen kontu hori. Baino, independentemente ontaz aparte, nik uste pelikula bezala disfrutatu daikela, jendeak asko gozatu dezakela, eta bateze, misteriozko eta thriller inguruko pelikula gustatzen baldin mazaizkizuen, nik uste asko gozatuko dezuen pelikula bat dela. Esate dizut, dena oso sinesgarri da olako. Aktoreak oso ondo daude, jantziak oso ondo daude, makillajea baita oso ondo dago, momentu batzutan gauza gertatzen dira, eta makillajea oso garrantzitsua da momentu ditan, eta oso ondo dago. Baina, nik esango nuken gauza txikia da pixkatori. Gidoiak irutu zaitela edo sentsazioa eman ditela nahiko hotza dela amaiera. Orduan, gomendio bada, baina ez eguneko egunean. Komendioa da, jendeari gustatu zaiola pentsatzen detelako, baino jakin dezazuen behintzat niri sentsazio hori eman ditela. Netflixen ikusgai. Bai. Orduan guazen Netflixeko beste proposamen batekin,
nahiko desberdina dena, One Piece. What's a pirate? A pirate is someone who has adventure. Xabi okerez banago zure gomendioa da hau. Bai, hau nik gomendatuet, hau gomendatzen nator. Gauza, iritsi naiz laurateginetara, eta zinate, gomendatu gazu zerbait. Egia da, lehenengo aldia. Eta egoera izan da, azken denboran, azken egunetan, ez dela pelikularik ikusi, baina hasi naiz bilatzen, ze estrenatzen dan urrengo egunetan, urrengo astetan, eta ikusiet estrenatzen dela One Pieceko bigarren denboraria, 8 episodokoa, eta hasi naiz sinopsiak, trailerra ikusiet, oso ondo dago ginda, historia gogoratu zait, eta hasi naiz sinopsiak irakurtzen, eta esanet, jontxo. Hau, edo hemen kontatzen dana, aste honetan ikusiet, EITB irun botatzotena One Piece manga originala, euskaraz. Eta esanet, historia badakit nola bukatzen, orduan ez dut asko kontatuko, urrengo kapitulotan ze gertatzen, baina jendari gomendatzen diot, oso ondo dagoela eginda, irudiak eta oso ondo daudela interpretatuta, aktoreak Luffyren paperan eta oso ondo sartzen dira, eta hola pixka friki ganak edo. Gure infantzian One Piece eta horrelako mangak ikusiteunak, antzekotasun asko ditela eta historia oso ondo dagoela kontauta benetako pertsonekin. Ez zen erresa, esan bezala badago manga, gero marrazki bizudunen egokitzapena, eta orain zurraragizko egokitzapena egin du Netflixek, eta ez da erraza izaten horrelakoak daudenean, eta inbeste jarraitzaile dituenean horrelako historio batek edo saga batek, ez? Baina esan bezala, Xabik gomendatzen digu, Laster datorrela, martxoaren 10ean, iritsiko da Netflixera, June, zuere gogotxu ikusteko. Bai, eskegia da, nik daukat ingurua oso frikia batez ere One Pieceekin, eta insistitu date ez dakitzen bat aldiz ikusteko animea bera. Eta animea ikusten nahi naiz euskeraz, eta euskeraz bukatzetenean ja sartuko naiz laburpenak dituen webgune batean hor dagoen reionoak entzeko, baina egia da, neukala ikusita trailerra, eta inaiz ikusten trailerra, eta justo oindala gutxi ikusi dut atal hau guztia, orduan eske oso ondo dagoela ikusten nahi naiz. Eta bai, oso ondo pertsonaiak eta dena. Hortxe gomendio. Ever had. Netflixen martxoaren 10etik aurrera ikusgai, eta eneko zuk ze rekomendatu nahi diguzu? Nik hemen gomendatu denaz guztiz aurkakoa nik uste dut. Ni beti nator hemen beldurreko gauzak ekartzera. Eta gaur ere, lo egiten eta... Eta, loa esan dezula oso ondo etortzen zaita uste. Pelikula, ze pasatzen da pelikula? Zein da pelikula? El experimento del sueño, edo inglesez, Double Blind. Pelikula honetan, enpresa badago, erakunde bat, eta erakunde honek egiten ditu, farmako ezberdinen probak. Eta farmako ezberdin horien probak egiteko pertsonak ere eramaten dituzte. Eta, kasu bat edo farmako bat aztertzen ari dira eta horretarako eramaten dituzte, kasu honetan 7 pertsona, beraiek voluntario bezala aurkezten dira eta gero, probak amaitzen diranean, sari baja sotzen dute, diru sarrera bat. Ze pasatzen da? Farmako honek, ematen duenez buruak gain estimulatu egiten du, eta orduan, froga honetan aurkezten den jendeak ezin du lo egin. Eta ezin lo eginik geratzen dira. Hau oso txarra da, Bai, eta gero egoerak okerrera egiten du ze, froga honetan parte hartzen duten jendeak hor nola baite konfinatuta geratzen dira, eta, konturatzen dira, kasualidadez horietako bat mediku bada, eta analiziak eta ikusita konturatzen dira lo hartzen baldin badute hile egingo direla. Noko! Bate gustatzen alako mutu. Eta orduan esna mantendu behar dute. Bai, esna mantendu behar dute, eta karrotzu kontun hartu, ez badezulo egiten, aluzinazioak eta bestelako gauza gertatzen dira. Eta horixe, nire gomendioa. Neri asko gustatu zait. Eta esaten du kriston irriparragin, neri pia gustatu zait.
Entzuleak ikusten etzien ezai, Samarrazion, irribarra ondo. Baina niri beti olako historiak gustatu izan zaizkit, beraz, bueno. Lo ez iteko, ez? Kezkatu egin behar gara. El experimento del sueño, Prime Videon. Gure ez diguzu olako ikingo, ez? Ez dut uste. Ez dut uste, bai, nago eguneko egun ziur. Segun nola portatzen zeaten, ez? Ez dut uste. Wow, vale, Prime Videon esan duzu. Hori da. Ba, bi Netflixeko gomendioak Imanol eta Junerenak, Prime Videon, barkatu, Xabirenak. Neria ere Netflixeko da, Prime Videoneneko, hori ba, bota, June, zein da zure gomendioa? Ni pixkat enekon beldur horretatik ateatzeko feel good movie bat ekarri dizuetegia atzo gauean ibili nintzela berze pelikula ikusi gaur gomendatzeko, eta suertez ez eta aukeratu, Imanolek aukeratu duen bera. Baina, bueno, Imanolek ikusi badua, nik ere ziurrenik aste hauetan emango diot tartetxo bat, baina nik ekarri dudana Leoan Lu, edo Leo Ilu pelikula da, eta esan bezala ba hori, da igande arratsalde gau partean lasai jartzeko pelikula bat, nahiko obioa dena, ez, nola bukatuko den, baina, bueno, pelikula honetan ikusten deguna da 10 urte bete berri dituen Leo neska, Julia Sullero aktoreak antzezten duena, eta hau mutua da. Badago akogida zentro batean, eta oraintxe bertan bere gelakidea adoptatu dute, beraz, tristura batean edo murgilduta dago, gainera eskolan ez dauzka harreman oso onak, mutua delako pixka bat baztertzen dute, naiz eta oso lagun gertuko bat badaukan. Eta gero dago, Isaac Ferrizek antzezten duen Lu pertsonaia, badana Galiziako pertsona erabat marmarti bat. Eta topo egiten dute, momentu batean Leok eskapo egiten duelako, eta bere buruan dagoena da Kobas herrira joango dela, arrantzaleiaketa bat dagoelako. Eta hor hasiko da, hori, ume mutu baten eta marparti baten arteko harreman bat, oso lasaia pelikula, bere abenturatxo txikiekin, beraien gora berekin, Leok gezurra esango diolako hasieran, ez? Pentsatzen duelako gurasoak Kobasen daudela eta bertara eramatea nahi duela Luk, eta pixka bat, horrela, lasai igande arratsalde bat pasatzeko pelikula bat, Netflixen dagoena, eta duela 2025koa da, beraz, nahiko berria. Ze politia kostaldeko giroa. Bai, eta hori, Galizian dagoenez kokatuta, badaude keinu asko Galiziako gauzetara, musika dela, festa dela, eta bai, oso polita. Bueno, nik Disney Pluseko gomendio bat ekarri nahi nizuen, Love Story izena du. Hasiera batean, American Love Story izena behartzuen, ez dakit ezagutzen dituzuen American Horror Story, American Crime Story, sortzaile berarena da, Ryan Murphyrena, berak egin zuenean American Horror Story, uste dut hori izan zela lehenengoa, hor kontatu nahi izan zituen, estatu batuetan ezagunak diren beldurrezko kondaira batzuk, eta denboraldi ugari egin zituen, eta batzuetan agertzen ziren sorginak, beste batzuetan mamuak, beste batzuetan serieko hiltzaileak, eta beste batzuetan vampiroak, horror story horietan agertzen diren pertsonaiekin. Gerora egin zuen crime story, beste estatu batuetako, historiako beste krimen batzuetan oinarrituta, eta horra adibidez kontatu zuen O.J. Simpsonek bere emaztea akatu zueneko historia hori, eta gerora esan zuen American Love Story ere egingo zuela. Baina azken unean izena aldatu diote, eta soilik Love Story izena jarri diote, ze esan dute sortzaiek telesail honetan maitasun historiak kontatu nahi dituzela, eta ez dutela soilik estatu batuetako historietara mugatu nahi. Zeagian kontatu nahi dute, ez dakitalako batean, Frantziako, Carla Bruni eta Sarkoziren historia, edo dena dalako eta orduan, Love Story izena du, eta lehenengo denboraldia estreinatu berri da. Carolyn Bessette. Carolyn, this is John Kennedy. I'm lost in Disney Plusen dago, eta zer kontatzen du, Carolyn Bassett eta John Kennedy Juniorren
John Fitzgerald Kennedyren semearen arteko maitasun historia 80ko hamarkadan, oso ezaguna egintzena historia erreal bat da. John Kennedy bazen momentu hartako pertsona famatuenetarikoa, Kennedytarren familiako kidea, Jackie Kennedyren semea, eta oso ezaguna bere garaian, abokatu izateko ikasketak egindakoa, eta hortxe ari dena bere bizitzako une horretan, abokatu izateko azterketa pasanahian. Caroline aldiz, da emakume bat Nueva Yorken bizi dena, eta Calvin Klein markan etxe ospetsuan lana egiten duena, eta halako batean topo egiten dute, eta hor maitasuni historia bat dago. Telesaiak maitasun historiari kontatzen du, eta ez dizuet spoiler gehiagirik egingo dizuet, esan nahi nuena da, ez dela spoiler bat, ze benetan gertatu zen, Caroline eta John hegazkin istripu batean hil egin ziren, eta orduan, hegazkin istripuaren aurreko hilabeta kontatzen dizkigu telesail honek, eta gomendatu nahi dizuet, ez bereziki konektatzen dudalako beraiekin, ez politikoki edo sozialki edo dena delakoa, baina bai oso ondo irudikatzen duelako, lortu dutelako 80ko hamarkada irudikatzea. Pelikula askotan irudikatu nahi dute, eta zuk ikusten duzu oso nabaria da 2025ko New Yorken dagoela grabatuta hau, honetan ez, zinematografikoki oso landua da, eta oso ondo landu dute, eta ikusten duzunean benetan sinisten duzu 80ko hamarkadako New York ikusten ari zarela, eta hori zaila iruditzen zait, eta horregatik gomendatu nahi nizuen, baina horrela iritsi gara eguerdiko 12etara, eta agurre esan behar dugu, beraz, ekipo, eskerrik asko zuen gomendioagatik, hurrengo egunetan ere elkarrekin egongo gara, baina orain agurtu egin behar zaituztet. Gu, bagoaz, agur. Agur. Keep calm and bigarren kafea.